Guretzako Indi Txikasen bizita oso garrantzitsua da, zen eta aukera bikaina da atletiken bitartez gure balioak indartzeko, gure historia kontatu ahal izateko, eta baitaren nola ez, atletikak nesken futbola bultzatzeko daukan konpromisoa adierazteko. Egia da guk hemen atletiken Euskal Herrian hainbat gauza egiten ditugula, gure kultura hori eta gure historia mantentzeko, baina boizetik diasporan daukagun aukera honekin gure balioak ere zabaltzeko aukera bikaina izan da. Oso polita da, boizeko Indi Txikaseko neskatuak gure atletik kadeteko nesken familiekin astebete baten zehar elkar bizitza hori izateko aukera, zen eta horrela ezagutzen dituzte hobeto lehenengo pertsonan zeintzu direzen gure ohiturak, nola direzen gure familiak, non bizi garen, eta nolakoa den atletika barnetik, atletikoko neskato jokalari baten bizitzatik nola gu mantentzen dugun hori gure konpromesua kulturarekin, euskerarekin, hizkuntzarekin. Konpromesu oso gogorra daukagu gure ingurunearekin, eta hori da erakutsi nahi dioguna munduari, eta ze aukera ona hobeago diasporako nesken talde batekin, atletika euskararekin eta atletika nesken futbolarekin batera. Ni argi berizain naz, Las Vegaskoa naz, eta nire aita hemengoa da. Nire aita Marrakinan jaio zen, eta orain nire familia Lehe Artibain bizi, eta gure historia atletik baruan, eta nire etxean beti hitz egiten zer pasaten Athletic Club Bilbao, eta gure talde Las Vegasen nire aita entrenadora da, eta gu roji blanco ipini kamiseti, eta gero lehoak gure maskota, eta beti atletiken jotzen. Hori da ametsa, gure ametsa ondia da, eta gu esan du, galdera atletikeri etorri mesedez, eta gure familia, gure komunidad ikusi beste amets bikaina da. Uste dut nire idea da, posible da interkambio egiten edo zerbait egiten, eta gehiago ulertzen atletiken filosofia, atletiken neskak, atletiken kultura, eta ekarri bere lagunekin. Noiz da bere lagunek badaki zer da atletik, zergaitik atletik, zelan atletik filosofia, hori da nire umik, nire alabi eta beste lagunak, endartzen hori. Gure taldeekin entrenatzen, gainera gure erreferenteekin eukiteko aukera sortu dugu bebai, Iraia Iturregirekin, Garasi Muruarekin, Angel Iribarrekin, beraien kabuz bebai azaltzeko nolakoa den gure historioa eta gure bizitza hemen Lezaman. Baina ez bakarrik Lezaman, baizik eta baita ere joan gara Gernikara, gure historioa ezagutzeko, herri kirolak ikasi dituzte, euskara tailerrak egiten ari gara, gero hainbat atletikeko museora joango dira baita ere, eta azken finean nahi duguna da aste honetan, aste bete laburra izan da, gero eta esperientzia gehien izatea atletika benetan barrutik ezagutzeko eta gure nortasuna bizitzeko.